Askotan, kolpeen edo estresaren ondorioz, lurrera erori eta bertan geratzen dira botata. Batzuetan altxatzera behartzen dituzte, isatxetik tira eginez. Beste batzuetan, kamioira bueltan eramaten dituzte. Irudiotako behia, esaterako, aldaka puskatuta zuela eraman behar izan zuten. Jolasa noiz bukatzen den erabakitzea, ez dago animalien esku. Baina, egiten diagun hori guztia, sentitzen aldute animaliek. Gainontzeko espezietako animaliek, gizakiok bezala, nerbio sistema zentralari esker sentitzen dute. Horrek beste animaliekin berdintzen gaitu, eta aldi berean, landare eta beste izaki bizidunetatik bereiztu. Besteak beste, nerbio sistema zentralak sufritzeko eta gozatzeko ahalmena ematen digu. Horregatik, animalia guztiok sufrimendutik aldendu eta ongizatea bilatzen dugu. Hau da, mina ematen diguna saiesten saiatzen gara.